Ongitorri, beste behin, Debabarrenean zehar saiora. Gaurkoan, gure eskualdeko historiaren zati garrantzitsu bati helduko diogu. Askotan, oharkabean pasatzen denari. 20. mendearen erdialdetik aurrera, Debabarrenak aldaketa handiak bizi izan zituen. Industrializazioak lan eskaintza ugari eman zituen, eta horregatik, estatuko hainbat tokitatik, milaka pertsona etorri ziren ona bizitzera. Galiziatik, Extremaduratik, Andaluziatik eta Gaztela Leondik besteak beste. Asko gainera oso baldintza gogorretan egin zuten euren bizitza. Haien herrietatik urrun baitzeuden familia askotan banatuta eta ingurune berrietara egokitu behar izan ziren. Testuinguru horretan sortu ziren herrialdetako etxe edo elkarte hauek. Topaguneak ziren elkartzeko lekuak, bakoitzaren hizkuntza, ohitura eta kulturak bertan mantentzeko espazioak, baina baita etxetik urrun zeudenentzat laguntza sareak ere. Gaur egun, urte asko igaro ondoren, elkarte horiek bizirik diraute eta gure eskualdearen parte dira. Horregatik, gaur, Eibarko eta Ermuko hainbat etxe edo elkarte ezagutuko ditugu, bertatik bertara zer izan diren eta gaur egun zer diren ezagutzeko. Lehenengo geldialdia hemen Ermuako Andaluziar etxean egingo dugu. Bueno, Nekane, konta iguzu, nun gaude? Ermuako Andaluziar Kultur Zentroan. Bale, eta noiztik existitzen da toki hau? Elkarte hau sortu zen 1981an, Andaluziatik etorritako familiei esker. Hasiera batean, beraiek egiten zuten lan hemen. Bale. Bai, hori tabernan, da Andaluziako janaria prestatzen zuten, da hori. Baina, bueno, ja hori amaitu zen, lan handia egin zuten, eta, bueno, eskerrak eman behar diegu. Baina orain dela gutxi gora bera 6 urte, 6-7 urte, elkarte moduan erabiltzen da. Zein da eguneroko ekintza edo zenbatero elkartzen da jendea hemen, zer egiten da, zer ospatzen dezue, adibidez? Hemen egunero etorri dezakezu, baskari bat egiteko, afari bat, lagunekin egoteko. Elkarte normal bat bezala, ezta? Elkarte normal bat bezala, baina gero guk egiten duguna da pilo bat kultur eta sozial eventuak, da jaialdiak, Andaluziako jaialdiak batez ere, baina bueno, baita ere egiten dugu errege maguen kabalgata antolatzen dugu guk, beste zentro kulturalekin. Ados. Bai, eta gero, bueno, egiten da Andaluziako eguna, otsailean dela, gero baita ere egiten dugu, bueno, adibidez, zapatu honetan dakagu la Feria de Abril, bai, da lehenengo eguna egingo dugula, eta, bueno. Lehenengo aldia, bizitzan. Bai, ados. Lehenengo aldia, orduan, espektatiba. Gure espektatiba ona da. Uste zure jende horbilduko dela? Espero dugu baietz. Ados. Beti nahi dugu, hori, eventu edo jaiak eta berriak egitzea, eta, bueno, motibatzeko eta hori. Zekainan egiten da baita ere, Errozioko erromeria. Eta gero egiten dugu aste kulturala. Sukaldaritzako lehiaketak, bai. Zapia bat egiten ditugu. Eta zein da gaur egungo egoera generazioei dagokionez? Jende gaztea dago edo gelduak bakarrik? Ez, gazteak ere badauz, eta gure motivazioa da gero eta gehiago egotea. Uste dugu gure tradizioak mantentzeko eta hori beraiei hala ere motibatu behar diegu, ezta? Azkenean beraiek da ideiak berriak dituenak eta hori da gure helburua. Gazteak motibatzea eta hau disfrutatzen jarraitzea. Claro. Kontua da, imaginatzen dut, hau dana sortu zen, esan duzun bezala, Andaluziatik etorretako jendeak sortu zuen. Gaur egun hemen jarraitzen duen jendeak zer dia? Belaunaldi berriak familia dia edo kanpoko jendea ere atxikitu da ona? Batez ere, familia gara. Esan dezunazuk, ez? Azkenean Andaluziatik etorritako familiak, baina baita ere orain elkartea sortu zenetik, baita ere beste pertsona batzuk sartu dira eta beraiek ere gurekin lan egiten dute eventu hauetan. Gustatzen zaielako, pentsatzen dut. Gustatzen zaielako. Ados. Eta ikusita pixkat gaur egungo panorama, zer uste duzu dela hau benetan hau sortu zuten entzat, ez? Sentimentuari dagokionez, zer da beraientzat? Nik uste dut toki hau sentimentu handia dela, azkenean uste dut beraientzat batez ere da etxetik kanpo baina etxean egotea, eta hori niretzako oso garrantzitsua da, etxean sentitzea. Zenbat zerate gaur egun? Ez dakit ziurre, baina gutxi gora bera 100 pertsona gara. Urrengo geldialdia Gaztela eta Leongo etxe edo elkartean izango da. Bertan, Jose Luis, Jose Maria eta Mari Carmenekin egongo gara, ea zer kontatzen diguten. Bueno, Mari Carmen, konta iguzu, nun gaude? Ermuko Castellón zentruan gauz, eta hemen, zurekin. Bale, eta noiz sortu zan hau, noiztik existitzen da toki hau?
había cierta sensibilidad entre ciertas personas de diferentes sitios de Castilla y León, porque si algo atípico esto tiene Erma, es igual que las demás ciudades, pero yo creo que Erma mucho. En un momento hemos estado 5 centros regionales. ¿Por qué? Porque en su día Erma era lo que era ciudad dormitorio de Eibar, entonces mucha gente de diferentes puntos de España se vinieron para aquí. Entonces los castellanos leoneses tenían cierta sensibilidad y pues siempre andábamos juntos, digamos, y de ahí se vio la necesidad de poder crear un centro. Entonces empezaron alrededor 5 o 6 personas que fueron las pioneras, que todavía están vivos algunos y tenemos con nombres y apellidos. Ellos empezaron en un local que era al lado del Bar Sol. En el año 79 empezaron a tener la primera sede del Centro Cultural Castilla y León de Ermua. Después se compró este local, se empezó a hacer las obras y en el año 82 fue cuando se inauguró el Centro Cultural Castilla y León. Se inauguró con 59 personas, que cada una de ellas tuvo que poner una X dinero para poder solventar y para poder llegar a lo que era el coste de lo que era el local y poner en marcha. Y después lo que se creó fue una cuota de, digamos, mensual por parte de cada socio y socia. Por un lado era mantener las raíces, tener un sitio pues, para todas aquellas personas que serían de Castilla y León, pudieran venir aquí, recordar, estar en su ambiente. Y después también otra particularidad importante que era dar a conocer la cultura de Castilla y León al pueblo de Erma, pero siempre manteniendo también la propia cultura de aquí del pueblo. Gaur egun, oraintxe bertan, ze ekintza egiten dituzu urtean zehar, gauza puntualak. Ermaukoen kabalgata ez da ermukoa, guk egiten dugu eta laguntzen digute, gero bai umen jolasak, bai Merino Carrera dakagu superfamatua, imagina esazu Santiagoako jaietan txokolata ematen dugu, jaietan dagoen entzat. Pasadan astean egin genuen Euskal Jaieko umei baskaria hemen, igual gorabideko umeekin ekintzak egiten ditugu. Hilero egiten ditugu ekintzak azkenean, herri osoa nahi dugu igual herriarekin lagundu gauzak egin eta jakitzea zein da gure sustraiak. Adibidez bihar da Castilla y Leoneko eguna eta egingo dugu bandera jarri brindis bat eta ez galtzea gure sustraia. Gaur egun ze forma dauka honek? Hau da, elkarte bada eta edozeinek har dezake parte edo jarraitzen dezue belaunaldiak eta familia izaten lengua. Que era todos los descendientes o sea, nativos de Castilla y León, descendientes o ascendientes. Y esto ahora se ha cambiado un poco, ya pueden entrar, pero no viene la gente porque en un principio era eso. Claro, pues no, el fundamento era los castellano-leoneses, es decir, abiertos a todo Erma. Es decir, por ejemplo, está el bar abierto, ahí viene todo el que quiera, es decir, pero entrar como socio no, directamente no. Bakarrik elkarte bezala funtzionatzen du edo taberna bat ere bada? Bi era ditugu, atetik hortikan horra dago taberna bat, edozein etorri daiteke, eskatu janaria da nahi duena, eta hau elkarte bat da. Guk, igual nik egin nahi badut afari bat egin dezaket, hor sukaldea dakagu, katrin bat egin dezakegu, lagunekin etorri alnaz. Elkarte normal bat, ez da? Da, alde batetik elkartia eta beste alde batetik taberna. Nola doa generazio berriak? Gazteak badaude, egotea nahiko zenukete? Azkenian guk ez gara elkarte bat bakarrik, orduan dakago esan dizuna, kultura. Orduan segertatzen da, igual gazteok esaten dute, eske Merinoko frogan parte hartu behar dut, txokolata dagoenean parte horretagatik jendia beba igual pizka bat geratzen ziren atxian. Eta kompromiso falta hori esan. Bai, eta gero segertatzen zen, igual, hau egin zutenian esen aldatu, tira mai berdinak eta dena, orduan jasi gara sukaldea gauzak aldatu, aizia ipini eta
membresia jeitsi egin da, ez dute dirua ipini behar sartzeko, bakarrik hilerekoa. Orduan, pentsatzen dugu jendia etorriko dela, baina konpromiso falta dagoenez, jende gutxi gauz, baina ondo. Jende gaztea etortzen baden, espero dugu, eta mantentzen ditugu. Eta batzorde horretan emakume asko zaudete, lehen aipatu bezala? Gutxi gaude, azkenien uste dut 3 edo 4 dela. Zenbatetik? 30 gara eta 3 edo 4 neska gara. 2 gara gure gurasoen, 3 gara gurasoen hartu dugula. Eta, gero bai dauz sozio honorifiko eta igual jende gehiago erabiltzeko elkartia egin dugu bakoitza bere konsortea izan dezakela. Orduan nire goizana dakar, baina bere igual daka bere emaztia, bere emaztia daka, orduan neska gehiago dauz, baina azkenian askotan mutira etortzen da partida gaitzeko eta neska, baina ondo gauz, entretan bien. Vale, eta sentimentalki zer suposatzen du honek? Azken finean etxe hauek sortzen dira testu inguru baten nun jendeak behar dunez, bere espazioa, bere inguruko, bere probintziako edo jendeakin da ohitura horiek mantentzeko. Nola mantentzen duzu zuek sentimendu hori? Nire aita zijoan, nire aita da hemen etorri zen 14 urte. Eta beraz, esaten zuen, bera San Juanera juten zenian, era el Vasco. Euskaldun eta hemen zegoenean zen etxitarra. Orduan beraz ere esaten zuen, nire aita supergazte egin zen hemen, 20 piko urte zituen. Eta beraz zion, etxian bezala nago zen, honek bere herria nirea baina 20 kilometrotara dago eta etxian bezala nago, no zein extranjero. Orduan hori mantentzia eta esaten dudana, bihar Euskal Kastieleko bere eguna da eta elkarrekin ospatuko dugu. Azkenian, nik euskalduna izan nire aita Zamorakoa da eta nire ama Salamankakoa. Naiz eta 6 urtekin nahi barrera etortzia, zen nire familia guztia mainakoa dut, gure sustraiak dauz eta ez ditugu galdu behar. Orduan, eukitzea eta ikustia, el dia de no seke eta gero bai iskusi, urtero egiten dugu, urte batean, a Miranda, beste urte batean, a Valladolid, beste urte batean, a León, eskursioak egiten ditugu, sustraiak ez galtzeko eta jende gaztia ezagutzeko. Zen azkenean ez galtzeko, es lo importante. No perder aquello y adaptarme a lo que hay aquí, que creo que hemos conseguido las dos cosas. Hurrengo geldialdia hemen Ermuan Extremadurako etxe edo zentroan izango da. Gaur abesbatzaren entxegoa dute eta gonbidatu gaituzte. Guazen! Extremadurako etxe edo zentro hau orain dela 35 bat urte sortu zen. Haiek ere beharra ikusi baitzuten elkarren artean elkartu eta komunitate txiki bat sortzeko. Urtean zehar hainbat ekintza antolatzen dituzte. Abesbatza dute alde batetik, dantzak bestaldetik eta gero irailean aste kulturala egiten dute. Extremadurako jakiak prestatu eta hauek dastatzeko aukera izaten dute. Belaunaldi berriei dagokionez, tamalez ez dira asko animatzen ari direnak eta hori sustatzen saiatzen dira. Hauek ere besteak bezala topalekutzat dute toki hau. Lehen taberna eta elkartea bazen ere, gaur egun taberna alokatuta dute eta haiek elkartea bakarrik erabiltzen dute. Azken finean besteak bezala hau ere haien topalekua izan da urte hauetan guztietan. Hurrengo geldialdia Ermuko Galiziar zentroan izango da. Goazen! Arratsaldeon, hemen gaude 4 bazkide Ermuko Zentro Gallegon eta salduko dizuegu zer da elkartea zuzen. Ermuko Zentro Gallegua da, 1978an hasi zen bere ibilbidea, lehenengo pausoak izan ziren elkarte bezala, bigarren urtean 1979an lokala alokatu egin zen eta obrak egin ziren, batez ere taberna behian eta bazkideak izateko lekuren bat, eta Ze motatako ekintzak egite dituzue urtean zehar? Urtean zehar batez ere 3 dira.
lotzen ditugu Galiziako ohiturarekin eta lotzen ditugu Galiziako gastronomiarekin. Ekintza horietan kultura ekitaldiak, folklore ekitaldiak eta gastronomia ekitaldiak batez ere. Galiziar eguna ere ospatzen duzu, ez da? Letren eguna, Dia de las Letras Gallegas, hain zuzen hori, orain maiatzan ospatzen dela, Galizian jai eguna da, eta gero beste asuntoa da, Santiago eguna, uztailaren 25ean, Galiziako eguna, baita ere okezbenago Patron de España, eta Ermuko jaiak, ez da? Eta Ermuko jaiak, baina batzutan ez dakigu non manifestazioa badago 25ean goraipatzeko eguna eta goraipatzeko Galizian, Galizia zehar, baina baita ere Galizia letren egunian badaude baita ere ekitaldiak. Ados. Nola dago gaur egun bazkidetza? Hau da, zenbat zarete guztira, gazteak badaude, belaunaldi berriak? 175 bazkide inguruan gara gaur egun. Eta gero, laugarren belaunaldia, zeozer izatagatik badago zentro gallego. Asuntua zera da, montatu egin zen, hain zuzen gure gurasoek montatu zuten zentrua, eta seme-alabek erreleboa hartu diogu. Semiak baitare eta alabak hemen egoten dira eta zentro gallegoko dinamikan parte hartzen dute, eta horiek honetan seme-alabek izaten ari dira ere. Orduan, transmisioa hor dago eta belaunaldi guztietako jendea badago zentro gallego. Ados, emakumeen parte hartzea zenbatekoa da, gutxi gora bera? Naia, zera da, emakumeek, bere gain ardura gehiago hartzea. Gaur egun, elkarte bezala funtzionatzen du, lehen taberna ere bazegoen edo gaur egun jarraitzen du goten? Taberna hor dago, hau da problematika bat elkarte guztietan. Taberna ondo baldin badoia, primeran, taberna kiliko lebiltzen baldin bada, arazoak ekartzen dako bai. Taberna duela 4 urte, 4 años desde que se cerró el bar. Eta asuntoa zera da, alokairua da, ez dakiz zer, pertsonala hostelaritza aldatu diren asuntoak, ez dugu lortzen pertsonaren bat, familiaren bat, lehen zegoen bezala, lehen familia bat ekartzen zuen taberna, eta lehen kudeatzen ziren bezala, kudeatzen zuten taberna. Honetan, hostelaritza guztiz aldatu da. Bukatzeko, azkenean etxe edo zentro hauek sortu ziren kanpotik zetorre jendeak, ez pixkat hau ere bere herri edo bere etxe, bere inguru sentitu dezan. Zuek ere horrela bizi izan zen itxusten, igual zuen belaunaldiak eta horrela azken finean behar zutelako toki bat elkartzeko? Guztiz ezberdina da, 60 hamarkadako egoera eta gaurkoa guztiz ezberdina. Garai horretan, Ermuti Galiziara joateko, igual, 15 ordu edo 20 ordu kotxez. Zan bidai bat, baina inferniko bidai bat, eta hau zan topagune bat. Hau montatu zenean, topagune bezala funtzionatu nahi zuen. Funtzionatu behar zuen, lehenengo lekua, etorkin bat, gallegoren bat Ermura etortzen zenean, ona etortzeko. Eta guk dugu helburua, hori da, aurrera egitea, jarraitzea aldugun neurrian, halako lokalak mantentzen, handiak, leku oso zabala eta handia dalako, eta urtean behin, irutan, hain zuzen, edo lautan, Letras Gallegas, empanada jaia, gero magosto, gaztainarre antzeko zehozer, eta Camino de Santiago, eta gero Santiagoetan, zehozer baldin badago, baita ere parte hartzen du el Día de las Nacionalidades, baina... Bazabizte, egite dituzu gauzak. Bai, baina lana, Hurrengo galdialdia hemen Eibarko Kantabriar etxe edo elkartean izango da. Ozen!
Eibarko Kantabriar Etxea 1957 urtean sortu zen. Naiz eta gero, denbora bat geldi egon, 80ko hamarkadan berriro berreskuratu zen. Gaur egun, bi toki dituzte eta biek taberna bezala funtzionatzen dute. Tabernaz gain, elkartearen txokoa dute eta bertan elkartzen dira. Bat hemen daukagu, Ipuruan eta beste Jarrineta kalean. Urtean zehar, hainbat ekintza egiten dituzte. Adibidez, irteerak antolatzen dituzte Kantabriako toki desberdinetara. Urtean behin ere irailean bazkari bat antolatzen dute eta bertan Kantabriako produktuak ekartzen dituzte, kozido montañez, sobaua, kesadak eta alakoekin. Naiz eta sortzaileak hasiera baten denak Kantabriakoak izan, gaur egun batzorde nagusian daudenak ez dira denak Kantabriakoak, baina nolabait lortu dute atxikipen bat. Gainera, 80 bazkide dira eta 100ko handi bat emakumezkoak. Presidentea bera ere emakumea da. Ikusten duzuen bezala, bolatoki bat ere badago eta San Juanetan beti elkartzen dira bertan boloetan jokatzeko. Hurrengo geldialdia hemen Eibarko Galiziar Etxean izango da. Bazen. Bueno, Sara, kontau, nun gaude? Bueno, Eibarren gauz, Galiziar Etxean. Eta noiztik existitzen da tokia, noiz sortu zen? 1984 sortu zen, izan ziren lagun talde bat. Ia guztiak galiziarrak ziren, baina bat edo bi amenguak. Gaur egun, indarra dauka ez, toki honek, oso ezaguna da, igual Eibarren eta Ermuan ere bertakoak. Ze aktibidade dituzu urtean zehar, ze ekintza motak? Akabu dantza talde bat, eta galiziar festetan dantza iten dugu. Hemen Ermun, bebai Donostin. Gero baita egiten diaz lehiaketa batzuk, adibidez mus eta tute lehiaketa, mozorro lehiaketa, marrazki lehiaketa baita, eta irteerak. Urtean behin joaten gara, ez dakit mendidera edo oso zer ezagutzera, eta adibidez aurreko urtean junginan baita Madrilera, dantza egitera, ze gonbidatu gintuzten, eta hori. Galiziar eguna ere badukazu ez, noiz izaten da? Bigarren asteburuan, maiatzian. Bale, eta zer egiten duzue bertan? Badakagu dantza talde bat eta dantza egiten dugu. Gero baita daue kanpeonato moduko bi, Rana eta Txabeak. Eta gero dauz orkestak, ez dakit herriko kirola eta olakoak. Eta olagarrua ere pentsatzen dut jateko. Bai. Zema pertsona dira gaur egun bazkide? Bazkide 200 bat inguru edo. Bada jendea? Bai. Bale. Eta belaunaldi berria badaude, gazteak bazaudete, zu adibidez bat? Hauzenak gara seme alaba, bazkide seme alaba, baina bai, badagauz 5 bat edo 6 bat. Eta adibidez zuri zer lotzen zaitxu? Zergatik nahi izan zenun bazkide izan? Bai, azkenean nire familia parte bat galiziarra da, eta orduan hori kultura eta bultzatzeko horregaitik ipsikat. Eta bazkideen artean emakumeak badaude? Bai, gauz emakume, baina uste dut erdia edo gizonak diala, eta beste erdia gu. Presentzia bentsa badago, ez? Garrantzitsua dela. Eta igual zu gazteagoa zera, baina nola bizi izan dezu edo, nola uste dezu bizi izan zutela beraiek horrelako toki baten beharra, ez? Bai, azkenean uste dut, hori, lehen esan dudan moduan, kultura ekartzeko hona eta beharrezkoa zela, beraientzat toki bat egotia edo garrantzitsua, ez dakit. Eibarko Burgos etxe edo elkartea 1960 urtean sortu zen. Hasiera batean beste toki baten egontzan, denbora gutxiz eta gero ona Zezenbide kalera mugitu zen. Hasieran taberna bestela funtzionatzen zuen eta bertan hainbat ekintza egitea zituzten. Karta jokoak, bingoa, ikusentzunezkoen proiekzioak, baina gero, 80ko hamarkadan gainbera bat izan zuen bazkidei dagokionez eta elkarte gastronomiko batean bihurtu zen. Gaur egun 50 bazkidek hartzen dute parte. Gaur ikusitakoak erakusten digu Debabarrena ez dela soilik mapan kokatzen den eskualde bat. Hemen bizi diren pertsonen historiak, haien jatorriak eta kultura aniztasunak egiten dute benetan aberats. Toki hauek askorentzat etxe izan diren bezala, topagune, memoria eta ospakizunerako espazioak izaten jarraitzen dute. Hau izan da dana gaurkoz, bitartean sartu eta kitxo.eusen eta kuskusiatu gure sare sozialak. Aio!